Eta elkarrizketaren tartean gaur gurekin Slamu Fadli daukagu, Gabon Slamu? Eta, bueno, zer esaten hasteko, Slamu sahararra da, bere herrian inoz egon esten pertsona bat, igorren bizi da, azken 7 urteetan, okerrezpanago, eta tindufen jaio zen, ezta? Hoxe gara, esateko modurik onena ez dago ontsa bertan. Esateko ninaz herri baten, baina enaz jaiotan, guruko nauenan jaiotea. Etan bizitea, ezta? Han bizitea, claro, da nire herri eurote, nire herria independentzientzia. Hasieraz tindufen bizi gara ontsa bertan, ni lastima jaio nintzela tindufen, jente asko, lagun asko, familiar asko dekotan, ez direzela jaiota bere herrien, hori da guruko laukena edozein pertsonak. Ambizia bizitea, ezta? Ambizia izatea, bakotxak bere herrikoa. Zu kasu beterako, lehen egitetu estezu, zure familia ez da iungoa, ezta? Sari, esmarakoak. Esmarakoa, bai. Non dago? Dekot esmara, bai, esmara dauz bi aldetan, esmara benetakoa dela Saharan okupaute tindufeko, Marrokoko territoria okupauen daurie. Eta, ontsa dekugu esmara, Ayun, Auzert, herrialde handienak dekugu ontsa tindufen jarrita. Marka bezala, gero eta igual dauz herri txikiek eta dauz barriotan ipinite, auzoetan ipinite eta holan gehitute. Eta berazuk aitetu dugunez, zure familie esmaran jaiota, eta tindufen dekozu eskampamentutan, olantxik banatute, esmarakoa. Zer konta bizen dutzu zure herrien ganean, esmarari, zure gurasoak eta familiek, eta zelangoa da esmara eta segaitik aldein barri zen, zer konta bizen dutzu zuri? Esmara, zein, tundufekoa edo esmara, benetako esmara, hoxe gerra oindala denpora asko, amaitu de 1965 Estados Unidos sartu zen, estatu batuak, eta esan dugu paretako armak eta soluzio bat egongo dala gerra inbarik, hil jente gehu, hil ez beharrean, baina nire ustez ontsa ikusten dutana Marruekos, hori jarritako arauak ez dagoela errespetatu. Jenteak ondino hiltzen dau, jenteak azkenengo manifestazioa indauriena bertan mojaien, gideimizin gehitzen dan mojaioma, indaurian protesta gure daurea haien deretxoak. Haien eskubideak gure daurie, lan bat, haien herrien dauzelako eta protestatu libremente, gure daurien gauzek, hori da pertsona bakoitzak dekona ointxe bertan, edo jente gehien dekona eskubidea, bakarrik gure daurie eskubidea, ez gehien. Hori gure daurie haien herri botau, zer lortu, zer gure daurie haien Marrokogaz barruan sartu, edo libertadea lortu, edo baizik eta angel ditu, baina herri erabaki ditela, ez beste batzuk herri izan esan beharkon. Ez egin behar dauen, bai. Nik esaten duzun gehiago, zure aitek, amak edo familiek, zer konta dutzu zu jaio baino lehen, esmaran bizi zirenean zelango herri esan, eta segaitik egin behar izin diben handik alde? Oindala direz urte asko, oindala direz 35 urte Sahara okupatuta dauela. Amak eta aitek holango urteak oso txiki egongo ziren, 5 urte edo. Haiek ez dauria akordetan, Sahara, akordetan dauria gerra gaite. Direz urteak, eta Sahara Eta mamak edo esaten dutzu ezo zer? Lehen hauko jenteak bizi izanak eta zelango bizimodu esan da, gerrea zelako izen zan da. Gerrea lehengo eta behin kulpablea edo baizik eta erroduna koman ipinite Espainia da. Espainia haukin izagoen okupaute Sahara eta hortik urten danean ikusi da, oiztokola errikezan eta karo, gerrak joaten direz hori errikezak hartzeako, por ejemplo, Iraken pasaudan bezala. Ez da hori lortu, ez da hori topa guain beste asko, dauz errikeza asko deskubritu barik, edo batzuk deskubritu bai. Itxi da hori, eta itxi dau Marrokos hori. Eta hori gehien erroduna deko Espainiak. Espainiak sartu da Saharan, eta urtetan denean emon behar dau, independentzia herriari.
Nire usteot, herri bat beste hainbaditu iten dauenan, iten dau responsabilidade, hartuten dau responsabilidade parte bat, urteetako lan itxi ondo edo estantzian espadau laguntan itxi ondo. Bai, oin kasuen, erroduna da Espainia, han urten dauenan itxi dau pasuen Marrokori. Ointxe esaten dau, ez, otxe gure dau esaten dau lagundu gure dauela, baina ez dau iten ez ebez. Ez dau sartzean ez Marroko gaz, ez erregeaz, ez ebez, ez dau iten mogumendu dukontxe bertan. Zuk esan doztezu, esmarakoa zaela, baina badako eukidu zuz lagunek edo familie edo aiunen bai, ez da? Aiunen bai, ontxe azkenengo manifestazioa indaurien akampamenduek 20.000 pertsonan artez indauria jaimak kanpoan, gure haien eskubideak, bakarrik, ez beste gauza baten munduri, bakarrik eskubideak pertsona normaleak, ez da hori emoten, Marrokoko za. Odoan sartu direz ejerzitoa Marroki, telebista, eta uste bota da hori ez da hori eitzi. Batez be El Zazera telebizioa igual entzun edeko zuen. Bota indaurie ez erakarteko informazio gehiarik, hildaurie jente asko, 712 pertsona gutxi gora bera zaurituta, azken finean esaten dago ointxe Marrokoz, azken finean esaten dago, ez dauela hil jentea saharabi baizik eta haien ejerzituko pertsonak hil direzela. Ez da hori da, atzotik eta da etorren berzina poliziek izin direla biktima handienak eta... Biktima handienak, zelan izin poliziek biktima handiez, dauz armatuta eta zera, eta jenteak dauz arriegaz, zelan egingo dauri arriegaz, gehien bat, defentsan bezala. Ostantzean ez da hori egingo hori. Eta gero entzun dugu, horren ostean, gabaz, hainbat eta hainbat, batez be jente gaztea atxilotzen eta ibili direla, Jente gaztea atxilotu dute, asko, eunaka, ez direz kontetan, eunaka edo, eta hildauri ume bat 16 urtekoa, bekoa behai gutxi gora bera 20 pertsona hilda, saharabiek baina, ez teki zer defentsa egiteko. Zer kontetan dutzu, aiunetik, oin zelan dagoz, kampamendue txikitu indeure, ez da existi duten gehiago? Txikitu indeure kampamendue, indarkeriegaz, pistolagaz, zein ur beroarekin, zein, eziaki ardure. Ardure daurie, hori kampamentue kentzea hortik. Eta oin jentea zelan dago, etxeatan, bildurregaz edo zer? Aiunen dau. Bildurregaz edo, ejerzitue batez beti iziten da jentea baino. Erresistentzia, baizik eta Marrokok deko alde ez dauela telebizioa kanpotarra, ez dau erakutsiko zer dabilen gertatzenan, esaten dauri Frantziako telebista izten dugu sartzean, baina Frantzia da bere lagun aliatuen lehengoa. Así que espadau Marrokok gure zeu zer irakutsi ez da irakutsiko be Frantzia. Hori gehien bat, ontxe okupatuta dago, lehion sartu direzia jentea okupatu dabe, dana dago hartute ejerzituen bestartez. Eta jentea zelan zure esaten etxeetan dagoz, edo Saharauizek zela horrentxe bertan, nun da? Jentea dagoz, etxean dekiena etxea. Jente asko ez teki etxea. Hori da, hasi zen manifestazioa gaitik, eskubidea eskatuten. Ez teki etxe batzuk, ez teki lana, ezik eta gehituten daurie jentear esatinak ebitu, hemen deko zue lana, hemen deko zuen ekspresioa esateko, zuen, bai. Eta bueno... Zuk, itxatu dugu lehen, Tindufen jaio zinen, eta azken 7 urteak egin dozuz hemen Euskal Herrien, alandase, baitatu guz, Sahara okupauen, egon bakoa zara, 20 urte badireia, zueten aldarrikatu zanetik, New Yorken ontxe dagoz batuta bai Polisario, batuta ez, baina behiak bintzat hor dagoz, Polisario eta Maroko dagoz, badakite batzeko asmorik. Zer uste dozu pasau aldala, edo zer espero dozu, edo zer dakixu? Dakitena beste azken batzarra indaurie sekretoz, baizik eta oso indartuta hori elkarketa itea pasaudana aiunen, Marruekos eta Sahararen alde. Elkartu dira Washington, ez da hori esaten zer pasauden,
Azken finen esan daurie barriro ingo daurie, diziembrean, esan musu. Batzarren bat edo. Batzarren bat ingo daurie en diziembre, eta zeu zer iten daurien, baina nire ustez egun ez daurien ingo ezebez. Saharak esan dau, ez badau soluzio horik. Diziembrerako ez dauela gehiago batzartuko Marruekoaz. Horri alda ipini pausu batzuk, aldi ez ekspresau gehi batzutan Sahara gure dauela edo gerra edo ja berba gehiago ez dau gure, ja direz urteak. Zuek Saharako gazteak presta egongo zeintekez? Momentu heltzen bada, armak hartuteko, defendituteko? Prest direz dauz gehiena. Nork ez dau hilko bere herria gaiti. Baizik da Sahara eta oindala hogeita hamabost urte okupatuta. Claro que bai, joango nintzeke. Eta hortik uste dozu, gitxigora bera kontu edan, Marrokosek egin dauen eskaintza eta inizien dauena, gitxigora bera joan da autonomia baten aldetik, baina adostutakoa da erreferendun egin jalizita, ezta? Erabakiteko autonomia izen edo independentziaren bidea hartun. Hori estatu batuak jarri zuen gai bat, mailan, amaitu danean borroka, edo gerra esate baterako, eta esan daurie hori referendun Saharauiek gure dauriela bakarrik hori gauzea haiek erabakitzea zer egin bere herriarekin. Bai, Marruekok kasu batekin esan dau bai konforme. Zer egin dabe Marruekok nire ustez edo informazio hartu den ustez, sartu dau jente pilo bat Marruekokoak. Eta ipini daurie igual Saharauin dauzenak, Saharan, ipini daurie triplea. Triplea edo kuatriplea Marrokokoso biztaldeak sartu dabe azpian. Eta ipini daurie papelak direzela Saharauiek. Joatek eran botaten, esango daurezela maioria, ez dauriela gure libertad, baina ez direz Saharauiz baizik eta triple diren zenan Marroki direz. Hori gaitik esan da Marrokoz bai gurot hori. Ia ikusi daurienean, hori ez dauela funtzionoko, Saharan parte ez ikusi dau. Jente asko botaten dabiz, jente asko papelaz, ikusten bozu, bota oiten bau daurie horrek, jente guztiek Saharan dauzenak, Saharauiz zein Marrokiz, irabaziko leuke, Marrokiz direz gehiena, klaro. Guro egune da, Saharauiek ez Marroki edo ez Marroki papel Saharaui dekiena. Ze dauz Marroki papel Saharaui dekiena, eta, karo, haien idea da Sahara haiena dala. Karo, haiek hanbialdute hori gaitek. Gu guro egune Saharauiek jakin, baina ondo jakin da Saharaui dala bere iritzi eskatutea. Ze ez da hemen munduen, ez da Saharaurik, ez dauela gure bere herriaren independentzia, eta Marruekok hortik irtetea bakitzer, azken finean gure herria gure... Lehen aitatu oso ez, Frantzi Zelandan Marrokoren lagune, eta Espainiak responsabilidad, erantzukizun daukan kontu honetan, atzo ustot urten zara albiste batez, batzeko azala bai Fronte Polisario eta Alderdi Sozialistea, baina azkenen Polisarioak esan dauela ez dauela gure, ikusita ze jarrera deko nointxe bertan Zapateroren gobernuak. Zuk zer eskatuko zeuzkio nointxe bertan Espainiako gobernuari? Sartuteko gaian, ez joan alde batetik, ez esan gauze bat eta edo ostonduta dauela, emoteko arpeie, bere errue dala, honek gauze gehien bat direz bere errue, eta errue, badeko zu errue, arregla hau edo, zuzendu, Espainiari batez be, hori gehien bat eskatzen dut. Eta ze pentsatzen duzu urteten direne batez be gobernutik esaten baina eske Marrokos aliau estrategikoa da, negozio asko dau Marrokos egaz eta olako gauzak esaten, eta entzun dugu ganera, espaldion zenbat arma saldu diren, batzuk ganera Euskal Herrikoak, salduten jako zen Marrokori. Gure Zapatero esango jo, da esaldi da erderaz esan da. Esango... Bota iso, bai. Bueno, esan da Zapatero aprende, el Sahara no se vende. Ez dala saltzean Sahara bai.
Eta hori gaitik. Ia entzuten badau, ia egiten badau kasu beha, jo, ojalá egitea kasu bai. Eta landa be, hori gobernu da gauza bat, baina zuek igertzen dozue, bai Euskal Herrien eta jentea Saharagaz dagoela, ez da hori bai... Bai, gehien bat Saharagaz bai. Nigaitik, pertsona gaitik, niri galdeten baduztezu Sahara, Euskal Herriagaz, Euskal Herriak Sahararekin, Sahara gure dago independentzia, ez dakit hainbeste informazio Euskal Herria guroko dauke independentzia bai. Baina ni Euskal Herriakin egongo nintzake. Bai, benetan. Bai, lehenetan, bai. Guroko nuke. Islamu Fadli, eskerrik asko gaur gu egotaitik, ez dakite amaitu baino lehen, beste kontumete gureko zeunken esan, ze denporia badoa eta horregaitik. Bai, mesedez, bueno, dauzen jenteak ikusten edo apoia hoiton muzu Sahararen kontue, eskertuko nuke mi. Ze bakarrik gure da horien gehien bat haien eskubidea minimoak itea. Bai. Ederto ba. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta suerte hona. Bale, eskerrik asko.